Agurtzan Irazola, kaixo. Kaixo, Goiatz. Evangelikoa zaitugu, konta iguzu zer da erlijio evangelikoa, zeintzu dira bere printzipiorik nagusienak? Bueno, erlijio evangelikoa gehien bat da Jesusen ikasle izatea, orokorrean. Gero, bueno, ñabardurak daude, ezta? Baina gehien bat azpimarratzeko hori da. Eta, bueno, printzipio nagusienak dira Jesuse berak fariseuek galdera hori egin ziotenean erantzun ziena. Hau da, maita ezazu, jauna, zure jainkoa, bihotz osoz, gogo guztiz, eta adimen eta indar guztiz. Hori izango litzateke gure printzipio edo agindurik importantena. Eta gero horren ondorioz jangoikoak esan duena eta irakatsi duena errespetatzea eta obeditzea. Zer suposatzen du zuretzako? Bueno, niretzako suposatu du lehendabizi bizitzarako zentzua. Jakitea hasiera eta amaiera dagoela, eta gero jakitea jangoiko hain unibertsoa egin duena eta hain handia izanez, nire gana etorri zela. Eta horrek oreka dakar nire bizitzara. Eta jakin hori, jangoikoa Jesusen pertsonan txikia egin zela, nire pare ezartzeko eta nik bera ulertu nedin. Eta horrek baita ere barkamena eta bakea ekarri da nire bizitzara. Eta hori, hor baino ezina da. Hori ekarri du zure bizitzara, noiztik eta zer dela eta erabaki zenuen zuk erlijio evangelikora bihurtzea? Bueno, nik ez nuen erlijio evangelikora bihurtzea nahi izan, baizik eta lagun batek esan zidan, beitu, irakur ezazu itun berria, eta nik zalantzan nituen hori ulertuko ote nuen, baina irakurtzen hasi nintzenien, ohartu nintzen hitz horiek biziak zirela. Eta jangoikoaren gana eraman ninduten, eta jangoikoarekin harreman berezia izaten hasi nintzen. Eta hortik aurrera, horretaz eta jangoikoari buruz evangelikoek izan ziren hitz egin zidatenak, eta ordutik hona haiekin ikasten eta ibiltzen jarraitu dut. Eliza evangeliko batean, egin dugu hitzordua, Arrasateko Elizan. Konta iguzu, nolakoak izan ohi diren Eliza hauek eta zein den horietako elizkizunetako dinamika? Ja, Elizak badinotzut anitzak direla, segun herri txikietan edo handietan badaude, eta elizkizunaren liturgia edo izaten da gehien bat hasieran beti abestu egiten dugu, nahiko kantatzen da, gu gara gospel edo horren oinordekoak, eta gutxi gora bera, segun ze eliza, badinotzute ezberdina garela, batzuk ordu bete ematen dute kantatzen eta gero predikoa izaten da. Beste batzuk ordu erdi eta gero predikoa izaten da. Orduen gauza bi hauek beti ematen dira. Alabantza edo kantatzea eta gero predikoa. Batzuk tartean izaten dute testigantzak, hau da, zehozer jangoikoak, zure otoitzak erantzun egin dituela era berezian, eta agian komunitateari parte egitea nahi du, eta hori kontatzen da. Eta beste batzuetan bakarrik hori kantatzea eta predikoa. Gutxi gora bera, elizkizunak izaten dira ordu betekoak eta edo ordu terdi luzeenak. Iruditzen zaizu, Euskal Herrian ulertzen dugula, ezagutzen dugula zuen erlijioa eta errespetatzen dugula, zure kasuan adibidez, familiako evangeliko bakarra zara, horrek nolabaiteko arazorik edo ulertu ezinik ekarri dizu? Jangoikoari eskerra nire familia nahiko
ulergarria izan da eta errespetu handiz hartzen naute. Eta ezagutza, ez dakit, jundan 35 urtean telebistan 10 minutuko programa dugu astero, bai erderaz, ETB bian eta ETB batean bebai, eta bai Euskadi Irratian eta Euskadi Irratian eta Radio Euskadin. 10 minutuko programak ditugu, eta programa horren bidez gure asmoa da, hori ezagutzera ematea, ez erlijio evangelikoa, baizik eta Jangoikoarekin erantzunkizuna dugula, eta jendeari animatzea jainkoa arduratzen, eta gero erabaki zer nahi duzun egin, baina behintzat emon aukera hori Jangoikoa ezagutzeko. Eskerrik asko, agurtzane. Zeuei.